errekal horretir etorri gara, eta etorri gara uste dugulako Euskal Herrian mugimendu okupazioan artean zaretxe bat eman behar dela. Alde Zaharreko Gazte Asanbladan gaude, eta bueno, iruditu zaigu oso garrantzitsua dela manifestazio honetara etortzea, pues gaur egun Bilbon dagoen egoera gatik. Gaztetxea iazko azaroa bukaeran desalojatu zuten eta hori ona etorri gara aldarrikatzera okupazioa tresna politiko gisa. Azken garaian egon diren erasoen aurrean erantzuteko, ez? Apostu egiten dugu beste hiri eredu batengatik, komunitatean oinarritutako eredu batengatik eta hori egingarria dela erakusten dugu egunero. Bilboko espazio askeak, autogestionatuak eta okupatuak direnak defendatu behar ditugulako. Bilbo mindu gara ikusi osoen espioa gazte, herrita oso desberdinetakoak. Gehien bate ikusita hilabete hauetan egon diren mehatxuak, desalojoak eta udaletzeak hartzen diren politika gune askeekiko, erabaki gandun egin behar genuela indar metaketa bat, eta bai udaletzei eta politiko guztiei erakustea antolatuta gaudela, borrokatzen jarraitzen dugula eta okupazioa defendatuko dugula gure hortz eta gorputzarekin. Etxea defendatzen jarraituko dugu. Gora okupazioa! Gora! Gora autogestioa! Gora! Gora gu! Gora!